zoragarri pasatu dugun, etxeko gazteenak, miluzetik gazteenak izan ditugu protagonista, eta gaur, asteko honenak, asteleneko bikote honena, astearteko bikote honena, eta astezkeneko bikote honena batuko ditugu, eta gaur osteguna final handi eurekin. Aste berezia, saioare bereziagoa gaurkoa banatu ditugulako kulturan gastatzeko, txekeak irrisarrira joateko gomidamenak ere bai, baina erne gaur, bikote garailea, Portaventurara joango baita segulakoa. Basakuaren bila eskuratu ezkero, Portaventurarako aukera hortxe dago. Argi bili. Nortzuk diren gure super txapeldunak ikusi nahi dituzue berriz ere, badatoz gure lehiakideak! Zepozik irrigarretxu ez da gutxiagorako, asteko honenak izan direlako, badatoz honen leku hartzen, zemuz? Ongi guztiak? Bai. Bueno, gure lehenengo bikotea Portugaletetik datoz, Zian eta Maili, zemuz? Oso ondo. Oso ondo, aurreko miluzen erakustaldia emanda, hementxe zaudete txartela lortuta finalerako, zein da helburua, Ian gaur? Ondo pasatzea. Ondo pasatu. Ikastea eta irabaztea. Oso ondo pasatu, ikasi eta irabazi. Bitu hemen, danatari daukagu. Bueno, gogoratuko dugu, bestak beste. Ian, Laizter, Adi, pantaila guztietan ikusiko dugu aktorea izango dalako, nagusi danien. Bai, ez da? Bai. Eta Maili historiako ondreinoa izango da, baina aurretik miluzeko izarra be bai. Oso ondo. Bueno, esan dugu, Portugaleten zei ikastetxetan zabiltzate zuek, Maili. Kanpasar, gelakideak zarete. Bai. Bale, gelakide danak begira gongo die? Seguru baietz. Ongi etorri bikote. Bikote eta erdian Peru eta Lier, Zaldibarko eskolako klasekideak zuek, zer mauz zaudete? Oso ondo. Ondo, ez da gutxi agorako, Bigarren saioan izan zineten zuek aste honetan, eta finalerainoko bidea ere egin duzue. Aurreko hartan, pixka bat urdurixeago igual, gaur lasaiago. Bai. Ezta? Plazan lekua ondo hartuta, pelotari onenen pare Peruk aipatzen baitzuen, Unai Laso bere referenten artean. Lierrek futbolari bat ere bazuen, Senegaldarra. Sadio Mane. Bera ere seguru etxetik behirariko zaizuela, Finala nork irabaziko duen gaur. Eta aipatu dugu, zakua eramanez gero Portaventurara joateko aukera badela. Badukazue kapritxo berezirik Portaventurara joan eta zera... Urtero juten gakan Pinera, Kanbrilzera, Albora. Eta bertatik ja ikasi da daukazue Portaventurarako bidea? Ez, niños nazkun baina. Baina, lehenbizikoz joateko moduan garen. Gaur alegin du. Apo bikote, zorte hon. Julen Estebe Azparnetik datoz lehen guzuak, lagunak, gelakideak bebai. Zemoz, Helene? Bai, aurreko programan aitzongi Estebe, Bai, eta finala bebai guztiak asmatuta, bestak beste irrisarrira joateko txartela ere irabazita, pozik? Bai, seguru baietz. Gaur, zer egingo dugu? Beste horren beste? Guzti asmatu? Finalerain iritsi? Bai. Ongi etorri? Ja, denok perrez orduan, azte bikotea dugun, azte publikoa. Miluze, aztera doa! Iopa! Azteko! Adi danok final handian gaudelako eta txapeldunekin egin behar dugu, azteko txapeldunekin finala, erantzunak eman da, gure lehiari hasiera emateko. Ian Maili, Portugaleteko gure bikotea erantzuten lehenak, badakizue zer gertatuko dara, Ian? Lau erantzun izango ditugula. Bai. Eta erantzun guztiak hor daudela. Eta zuek asmatu egin beharko dituzuela. Badakizu zeintzuk izango diren? 1, 2, 3, 4. Venga, zenbaki guztukoena, zein da zuena? 8. 8, zuria, Ian? 5. Bueno, ondo, nire 6. Bitu, zuria, Antxan? Bat. Bueno, bat badukazu. Osondo. Hasiko gara, lehiak? Guazen Ian, denpora. Zenbat letra ditu 3 zenbakiak? 4. Osondo. Eta zenbat letra ditu 2 zenbakiak? 2. Bai. Zein kanaletan emititzen da miluze ETB bat, 2 edo 3? 1. Osondo. Zenbat ipur masail ditugu? 2. Bai. Eta 2 pertsonen artean, zenbat sudurzulo? 4. Osondo. Zenbat osto ditu Maili? Hirusta batek? 3. Bai. Asteko zenbat garren eguna da, osteguna? 4. Laugarrena. Zenbat da 2 bider 2 bider 0 gehi bat? Bota? Bat. Bai. Eta pena ere, sartu da, hau ariketa. Aipatu duzu Maili, zenbaki gustokoena zela? 8. 8 erantzun da, 80 puntu bikote. Peru eta Lier. Zauen txanda, Zaldibarko gure bikotea. Peru matematiketan ona? Bueno. Lier, bazara zenbaki zalie?
Ez. Bega, zure zenbaki favoritu ezain da. Zazpi. Zazpi, Zazpi, ondo, da. Peru zuria? Beratzi. Ah, bueno, bai asmatzen zuen edo zazpi edo bederatzi, bale? Bai. Venga, Peru, zeurekin hasi, guazen, denpora. Zer da, Peru, ingelesezko four? Lau. Bale, zenbat alde ditu triangelu batek, Lier? Lau. 3. Eta lauki batek zenbat alde ditu? Lau. Bai. Zein da, biren bikoitza? Lau. Bai. Zenbat adar ditu, barraskilo batek? Bi. 4. Eta zenbat begi ditu tartalok? 3. Tartalok bat. Zenbat da, 20 zati bi, kentzazpi? Bi. Bi. 3. Zenbat bikote zaudete orain bertan, miluzen? Zenbat bikote? Bi. 3. Zenbat giltzurrun ditugu pertsona gehienok? Peru? Bat. 2. Zein zenbakik errimatzen du? Lastima. Ez dago gaizki, baina lastima dio zazpia eta bederatzia ipatu ditugula. Baina tira, bederatzi zati 3, 3 eta 3. Zuzen erantzun da, 30 puntu bikote. Ados. Julene estebe, zenbakiak ditugu zuentzatu bai, erantzun eman da zenbaki horiek izango direlako. Zuen zenbaki gustukoenak, Julene? 10. Ai, amar, estebe. Zagit. Ez dakizu, ez duzu pentsatu inoiz. Denbora daukazu oraindik ere. Ongi. Bizitza luzea da, Estebe. Gustuko duzu matematikak, estebe? Bai. Bai, aitzogi. Orain erantzun. Guazen, Julene, denpora. Zenbat buru ditu, lau buru batek? Lau. Bai? Zeruan odeirik ez dagoenean, zeruan dago, Oskar? Bat. 2. Zenbat atz ditu esku batean, Bart Simpsonek? 3. 4. Eta zenbat ego dituzte tximeletek? 2. 4. Zenbat denboraldi ditu momentuz irabazi arte telesailak? 2. Bai? Gehienez, zenbaten artean jokatzen da pilota partidu klasiko bat? Bat. 4. Zein zenbakirekin abesten da kolkua bete diru? Lau. 3, kolkua bete diru. Zenbat dira ipuineko txerritxoak? Bat. 3. Oi! Erdi presaka edo aritu ote garen. Zenbaki egin zorte handia egirik ez. Baina tira, 2. Asmatu dituzue. 20 puntu bera zuentzat. Ja, taksi gara, markagailuak apurka martxan jartzen. Isil-isilik proba orain, Ian eta Maili, zuetako nor joango da Maira? Ni joko naiz. Asondo Maili, momentu zaurre hartuta, Eutsi puntu hori. Ea zema lortze ditugun, demora. Apa, Ian, zer da hori? Bombilla. Bai? Kain. Venga, final handia. Ia bai, mintzioka. Soka salto. Ez? Salto bai. Salto egin. Salto nora? Maili, hori da. Gerilekura salto egin. Bai, zer dari? Ai. Bai, nola esaten zaio horri, Ian? Igerileku... Ez dakit. Marrazki bat. Pentagrama. Bai? Bikain. Ia, beste badau. Bai, oso ondo. Ondo. Zer dari, Ian? Zer da hori? Zorgina? Bai? Gina, pirulina. Errazean? Eta bizkor, igerilegura salto. Nondik? Trampolina? Bikain! Bai! Proba gogorra izan da Mailen zat bereziki, Zema nimintzio, zema marrazki denak bizkor, eta sondo egin da. Ei, Laura, klaro gehi puntu hau guazue! Ados. Peru eta Lier, zuen txanda orain, nor joango da? Maira, Lier. Ados. Ja, probak agintzen duen moduan, isil-isilik doa gainera, ezer esan gabe. Venga, Lier, danak asmatu behar ditugu, Guazen, puntu bila, denbora. Ia, marrazen hasita. Basura. Ez? Ondo ari da, zer da hori Peru? Arbolak. Ez? Pertsona bat. Zer dauka, eskuan? Bala bat. Zertarako? Ia, aldatu.
Aukeratu bat, Lier? Hori eta. Venga, guazen. Karrera bat, Bai, lasterketa, berezia da, Nolakoa da, Lier? salt, Oso ondo. sako... Bai, zaku lasterketa. Bai, bikain. Lehengo marrazkia. Zeo zer da, Peru? Objektu bat. Lata Borobila. bat, Ez. pertsona bat, Bai, eta zer dauzka eskuan? Torri, Lier. Lastima. Danborra, Peru. Danborra. Bi makilekin, bai. Makila marrazo ditu, pertsonara bat ere bai, tamborraren ondoan. Ez zarete zuek, Zaldibarren, tamborra da jozen eta aritzen? ez. Ez, ez da. Bueno, mutilek, bat, 20 puntu. Zua markagailura. Eta Iurren eta Estebe, zuen txanda momentu zatzetik, baina hau eozein momentutan alda daiteke. Nor jarriko dugu keinuka? Estebe bera, ados, bartu lekua, esandakoa, momentu 20 puntu, baina askoz gehiago ere lortu izagegu proba honetan. Ea ze kontzeptu datozen, haupa Estebe, denbora. Arrazkitxo batekin hasita, sondari da, Belarria. Bai. belarriak. Beste marrazki bat, Buteila. Bai. tila, bikain. Mintzioka. Bietako bat sakatu, Estebe? Hor, ondo ari zara. Ongi. Krokodiloa. Ez? Dinosaura. Ez? Ez da animalia. Probatu bestea, Estebe. Ongi. Oso no? Hil. Bai, Nor da? Vampiroa. Vampiroa, ondo. Zorgina. Dracula, venga, vampiroa. Eta bestea, bizkor? Eta isilik, Estebe. Zer den. Ba, egin, dantza. Instrumentu bata. Bai. Txirula. Zorri. Instrumentua saxofoia zen. Saxofoia. Ez da, deia, hone. Ez da gizu zer den. Saxofoia. Saxofoia? Jotzeko. Trompeta, Bai. saxofoia, tromboia, ez txarangetan eta askotan ikusi izan ditugu. Tira, dena den. Ongi, 60 puntu, zo markagailura. Markagailuak nola duden ikusiko dugu Triboren berden aurretik final nagusian, 60 puntu, Portugal eta Lianek eta Maiik, Zaldibarren, Peruk eta Lierre 50, 80, Julenek eta Estebek azparnen hau pasuek. Eta denak erne orain, Zuen taulak, Agian animo bereziak behar dituzte. agian, eta animo bereziak eskaintzeko daude. Andoaingo gure gazte maitagarriak, txalo bero batzuei. Eta, Aita Larramendi ikastolatik etorri dira. badute eurek espezialidade berezi bat txaloetan? Bai, bakizu ez txalo mota jotzen dute, entzun eta ikusi mesedez. Krokodilo txaloa, mesedez nahi duzuenean. A ber, Wow, sekulakoa. Sekulakoa. hau zuek, txalo hauekin, superbotereak dituzue, ja, zuek, Tribuaren berba guztiak, hori da. Ja, begira, mai ire etorri zaizkioi. Tribuaren berba guztiak asmatzeko. Lehenengo hori da. Ian, lehenengo panela, zeuek estrenatuko duzue, beste ganokadi, aber erreboterik dagoen. Venga, Ian, guazen, denpora. Kaixo. Epa. Mutil. Bota? Borbor. Kaixo. Epa. Mutil. Tos. Peru? Kaixo. Epa. Mutil. Aisak. Irekiten dago. Bai, Peru? Borbor. Sorte ona. Xantza ona. Bota bat, Peru? Mesedez? Bota bat? Erantzun behar da, pagotxa. Bai, pagotxa zen, Peru. Erantzun egin behar da, bai. Eskatu dizugu, erantzun mesedez, denboraz pasako bagina, ja txartzat ematen baitugu, beraz, taula honetan ez dugu punturi bat ere banatu. Krokodiloak triste daude. Bai, krokodriloaren malkoa.
Peru, hasiko gara, orain aukera, bigarren panela dator, zeuenak. Entzun berba eta erantzun emon, bale? Venga da, danak asmatu, guazen Peru, denpora. Uretan ibili, Plisti plasta. oztopoa, zailtasuna, Traba. iso, sakela, poltsikoa, Patrika. eskailera, Subia. zurubia, aizu, Etxo. adineko gizona, Agurea. haupa! Hau da, Marka! Aurreko taulan isilik mutu geratu eta punturik ez du irabazi, eta orain, justu kontrakoa bezaldera, dena zuzen erantzun da 1 puntu! Haupa, Peru! Bikain! Julene Estebe, zeurek abiatu, taula erantzuten, Julene, guazen, denpora. Zakurraren putza, Aida. zakurraren putza, Kakasaja. neska, Stop. Ian, zakurraren putza, Kakazarra. neska, Aida. zakurraren putza, Kakazarra. neska, Pastiza. zakurraren putza, Kakazarra. neska, Aizan. ezurraragizkoa, bota Peru! Artamilau. Tu. zakurraren putza, Kakazada. neska, osondo, No, Peru! Zuzenet? ezurraragizkoa benetakoa. Hori da, baina erantzun dugu sigera da hori da balekoa, gero lierrek aukera izan du errebotean beste. Bat zuzen erantzun eta 10 puntu zuentzat. Eta markagailu bako nola geratu zaizkigu, lehenengo fasea eta gero 160 puntu bildu dituzte Portugaleten, Zaldibarren beste 160 puntu ditugu, Azparnen 80 puntu. Eta hause da joko, hause da bizitza, hause da mihil luze bera ere, aurreko saioan nagusitasun osoz finalera heldu, zakua ere eskuratu zenuten, Julen Estebe, baina finalean bukatu da, ibilbidea. Pozik zaudete denaen? Bai, ez da gutxiagorako, aipatu dugu, aurreko saioan irabazi baitzen uten zakua, irrisarri lanera joateko aukera izango duzue. Familiako zenbat kideren artean egingo duzue plana, Julen, Denak. Dena batera. Ez da plantxarra, egun pasa egin, Estebe, Julene, lengusua, ganai arrebak dena gonbidatuta, eta esan dako, zolagarria izan da, zuek gurean egon izana, zuek ere ondo pasatu duzue? Bai. Primeran. Eskerrik asko bikote Esker bikote. tortzearen, aio! Oso aurrera milu zen, aste berezia eta saio bereziagoa gaur finaletan finala. Galdera bat egin nahi dizuet zuoi, lehiakide maiteok, eta izue iruditzen askotan helduak ez dute dugun bizitza gehiagi komplikatzen eta? Batzuetan. Batzuetan, esaterako, ingo dizu galdera bat, zuet zauri bat egiten baduzue hori sendatzeko gainean jartzen den horri, nola esaten diozue paper horri? Gaza. Edo... Tirita bat. Bueno, hortxe sartu gara helduok, mundua gehiago komplikatzera, esaterako, eta hause topatu dugu eroskin, tiritak saltzeko, honako izena hautatu dute. Zerrenda itxaskorrak. Zalda pixka bat komplikatua, aukeran, tirita hitza hortxe egonda, ez, ekarri dazu zerrenda itxaskor bat, zu zauritan, odoletan, guk esango dugu tirita. Bai, aldela zauritu ezkara egingo, hori beste helburuetako bat zalatzari gabe. Bueno, oso ondo, bigarren fasean murgildu gara, Portugaleteko eta Zaldibarko bikoteekin. Ez modu zuek? Portaventurara gerturatzen ari gara, pauso gutxiago geratzen dira. Ian zer egingo zenuke Portaventuran? Trakzioetan montatu eta ondo pasatu. Eta Peruk? Eguna pasau. Eguna pasa, ez da? Eguna pasa, batera egon, lier Peru, iragazte mazoio batera egongo zaretelako. Bueno, ni ja batzuetan ja naiz, baina Sanbalara montatuko nintzen, bai. Claro. Iritsi bezala xe Sanbalara. Bueno, Sanbalara bidea erraztuko duen ariketa da, jarraian atorrena. Definizioak, puntuak irabazten hasi beharra dukaguta, Ian eta Maili, Sanbalan barrena murgilduko gara, bai? Bai. Bazen ba, denbora. Ian, bere ez dena baimenik gabe hartzen duena. Lapurra. Bai, bertan izaten dira herriko alkateak. Udaletxea. Oso ondo. Herriko udaletxeak egoten diren tokia. Plaza. Plaza, bikain. Irabazi arte telesailaren protagonista. Irabazi arte telesailaren
Protagonista, Probatu zerbait? Probatu? Tern ez dakit. Hortxe sartzen da arene hitza. Wednesday telesaileko familiaren izena? Adams. Ba, Ian entzatzen. Adams. Oso ondo, Ian. Ai, barkatu. Txandaka, Maie, orain zeu. Egurrarekin, horixe da instrumentu honen gakoa, Maie. Txalaparta. Txalaparta, bai. Txalapartaren hotxari horrela esaten zaio, Ian. Nola egiten du txalapartak? Probatu. Txan. Ez da txan. Esaten zaio... Txantan. Txakun. Baina hori gara polita da, Bai, txakun txalaparta. Bai. Eta puntuetan bai, tatxan, txatxan, 550. Ondo! Musika kontuak epatuta, izazki, andoaingo gaztek erakutsi date andoaingo ereserkia. Bai? Bai, begira, bestuko dute, horrela da ez? Andoain. Ez esaten da. Ez da horrela? A ber, antzamarrerekin, antxonentzat, gora edo bera, a ber. Buah! Ba, niri gustatu, zai? Buah! Asmatuko dizut beste bat geroago. Definizioak orain, Peru talier zuentzat. Ados? Ia ba, lehenbizikoa Perurentzat, denbora. Lurrarekin talka egin dezaken zeruko elementua. Meteoritoa. Boi, planeta baten inguruan biratzen duen astroa. Ez ezazita... Satelita. Satelitea, bikain. Jaio berrien oinarrizko edaria. Esnea. Jakintza bertan jasotzen da, baina e-booketan ere irakur daiteke. Liburua. Kalean zapaldu nahi ez duguna. Kaka. Kaka. Asko dakien pertsonaren adjektiboa. Azkada. Azkarra. Eta beti pozik eta irribarretxu dagoenaren adjektiboa. Alaia. Alaia, bikain. Ozen ateratzen zaigun barre hotxa. Bai, barre... Almen. Ez, barre barre algara, esaten zaio. Goazenek orain arte dituen denboraldi kopurua. Bederatzi. Eta goazenen zein pertsonaiak atera gara. Eta denboradik. Peru, lier, ze ondo, sortzi, 80 puntu, pasue. Hasi gara puntua pilatzen, eroglifikoak datoz, puntu gehiago lortzeko. Ian Maie, zer estrategiak zegoen artien, adosten? Bai. Pues zer gure niretzat gustatzen zaizkit. Niri ere. Ondo, eta erantzun nola egingo duzu biok batera, bakoitzak berea, edo... Suertatzen dena. Hori da, suertatzen dena. Oso ondo. Venga, adi, badator lehenengoa, denpora. Hotzagatik asko gorritu zaizkizu. Itxasarria. Itxaso ez, ze ikusten da? Ontzi, belontzi... Belarriak. Belarriak, hori bai. Bela baderantzun den zati. Oso ondo. Ontzia baina berezia zen. Bela eta harriak, behien? Belarriak. Bai. Oso ondo. Primeran. Gorritzen zaizkizu zuei? Hotzagaitxik belarriak? Niri sudurra. Sudurra, belarriak bebai. Rudolf bezala. Hori da. Oso ondo. Bigarren eroglifikoa badator, denpora. Zer izan nahi duzu handitan? Zer ikusten da? Kaka... Bale, parte bat, venga. Kaskakerra? Gero zer dator? Gero ze letra? Kaskerra? Ze letra da? Irakurri, letraren izena. Kasetaria? Bai, denporaz kanpo. Kaka, baina zati bat behar genuen, bestie ez dugulako behar, ez estatuta zegoen. Kaseta. Eta aria, kasetaria. Maiek ez du asmatu, berak izan nahi baitu historia irakaslea hori argi dauka. Bueno, ondo, hirugarren eroglifikoa, venga, sortean, guazen, denpora. Eskulan gehienetan behar da... Kola. Oso ondo. Guau! Ondo. Koala, polit baten elkan silabaka. Koala. Ez dugu behar, kola. Hori bai. Oso ondo. Bikain. Joko izkiegu koala txalo batzuk. Ea, 60 puntu bikote oso ondo. Ia? Oso ondo. Koala txaloa gira. Oso ondo. Oso ondo. Zenbat estilo ari garen eskurritzen gaur, Baina bikain du ez, Ondo. Vale. Eroglifikoak. Mutilek, konzentratuta zaudete? Bai. Lier nahi soportaventurera joan? Bai. Venga, lehenengo eroglifikoa, denpora. Ez dut ikasi nahi... Nor da? Kimik. Bai? Kimika. Vale. Oso ondo.
Miki ikusten genuen, baina zila bak aldatuta. Kimi, kaja bat behien, kimika, oso ondo. Bai, Miki zaleak? Edo Donald? Edo Pluto? Eta Pues. kimika ere ez. Ez. Miluze bai. Hori bai. Eskerrak. Zaudete, Ez. Bigarren eroglifikoa, Peru Lier zuentzat, denfora. Honezkero lehortuko zen, bai? Lokadia. Loka? Loka. Atza. Lokatza. Bai, oso ondo. Umea lotan. Lo, kaiztia loka eta atza. Markatu dugu lokatza, oso ondo. Lierrek eman ditu osagaiak eta Peruk lotu egin ditu. Vale. Talde-lana. Elkarlana. Oso ondo. Hirugarren eroglifikoa, mutilek, denpora. Nola gustatzen zaizkizu piperrak? Beteak. Oso ondo. Haupa! Hortxe ardia de egiten, guk bekereka deitzen diogu bitu. Bekereka. Be eta teak, beteak, oso ondo. Eta aurrez ere, zuek sukalde kontutan fein aritu izan zarete beti, piper beteak, zer ez beteak gustatzen zaizkizu, Iako ustetan piperrak. Ez, Sintxani bezala. Baina eroglifikoak bai, 3 zuzen erantzun da, 90 puntu. Bai. Horrek arditxaloak izan die, Bai. Hemen Zobat animali. zoologiko ustea daukagu. Experimentazioa nagusi miluzen, eta az experimentua esaldi bihurriena. Ian Maili, Bai. prestaudete? Bai. Ez da, trebeak baitzarete. Ea ba, lehenbizikoa dator, asmatzen dugun, denbora. Fruitu, gozo, Fruitu, osasungarria, ez, fruitu, lehor, Osasungar. gozo, goxo, eta osasungarria ez, fruitu lehor goxo, bat, bat da, Guretzat. da, ez da oso osasungarria. Eta guretzat. Oso osasungarria da. Hori bai. Erdibidean, geratu gara. Zer da? Fruitu lehorra. No? Venga, zer. Hori badakigu. Ea bokalek zerbait gehiago gehitzen duten, bai? Denbora. Azal gogorra batek gordetzen duen eta Itxura. arrautza Bai? itxura du. Bai! Vale. Oso ondo. Sandia bosatuta. Az estresa, Bokala gora eta bera. Bai. Hurrengo antolatzen dugun, denbora. Eskuarekin, Ez, Beste bat. probatu. ipurdiarekin, Ez, batzuek eskuarekin puskatzen dute, Eskuarekin, edo ipurdiarekin puskatzen dute. Puskatzen dute, bai. Bai. Oso ondo. Bikain. Antolatzen, primeran. Zuk itxasu txulalai? Ez dakit zer. Txulalai, dantza? Altzapeli. Da gero. Ez. La. Ipurdiarekin emoen bide? Ez Bai. dakit txulalai. Txulalai. Ez dakit txulalai. A ber, ez dakit txulalai. Bitu, maiek eta ianek bai. Oso ondo. Begira, niakit andoaingo ere zerkia. Andoain. Prestatu modu beste bertxo bat, lasai. Azken esaldia, bai bikote? Denbora. Gaztarekin, Gazta. Irakurri. irasagarrarekin, Bai? batera jaten du Bai? askotan. Bai, oso ondo! Oso ondo. 3 arrasto asmatuta, 90 puntu zuen markagailura. Ian Maili, txulalai egiten badakizuei asmatzen be bai, Azal gogor, zimur batek gordetzen du eta arrautza itxura du, batzuek eskuarekin edo ipurdiarekin puskatzen dute, gazta eta irasagarrarekin batera jaten dugu askotan. Zer da? Intzaurra. Intxaurra, ikus dezagun. Oso ondo! Komodina, oso ondo. Bikain. Ariketa oso ondo egin da. Peru Lier, piperrak ez baina intxaurrak. Gustoko dituzue? Bai. Nik nahiago piperrak. Bai, Ni intzaurrak. Ja ba. Peru Lier, zuen txanda orain. Lau esaldi bihurri. Ez Venga, da asmatzen ditugu, pasen, bai? Tresna. Denbora. Tresna. Batean. Tresna. Honek. Honek. Garai Ez, batean. tresna honek. Egiten. Gara. Ez, Batean. Garai batean. Egiten. Eskuz. Duena. Egiten duena. Bai? Garai batean. Bai? Eskuz egiten zen. Oso ondo. Aupa! Oso ondo!
Peru eta Lier oso ondo. Oi, hasi Vale. da buka. Eta bokalekin beste hainbeste. Guazen, denbora. Gehienetan Gehienetan, gure etxeak etxeko, sukaldean sukaldean, egoten da. oso. Bai, Sukaldean, Oso ondo. egoten da. Bitik die, ze kolore dako zuzuk sukaldea? Gorria, Bai, bai, ikusten denean, Ze garbitu kolore dako gorria. zu Peru sukaldie? Zurixe. Nipe bai, Lierzuk? Zurixe. Bai, eta aritzen zarete garbitu eta... Zikindu eta zikindu aritzen die. Txiktasuna nagusi. Hirugarren esaldia, denbora. Bueltaka. Bueltaka, Aritzen. aritzen. Gara. Ez, aritzen. Aritzen. Sara. Denez. Bueltak aritzen denez. Zorabiatuko. Sara. Ara, Ari Ari. begira bai. jarrita. Bai. Aupa! Artistak zarete, esaldi bihurrietan. Aupa, Peru eta Lier, oso ondo. Pista mordoa, eta azken esaldi bat, puntu gehiago jokoan, denbora. Lana. Bukatutakoan. Bai, Atera. Handik. arropa, Eta. Zabaldu. bai, Lehortzen. lehortze? Lotzeko. Vale, oso ondo. Berto! Erakustaldia, Laurak eta ondo gehi puntu, Peru eta Lier, tresna honek egiten duena garai batean eskuz egiten zen, gehienetan gure etxeko sukaldean egoten da, bueltaka aritzen denez, zorabiatuko zara, ari begira jarrita, lana bukatutakoan, atera, handik arropa eta zabaldu lehortzeko. Zer da? Lavadora. Labadora, garbigailua, ikus dezagun? Oso ondo! Oso Komodina, ondo! hau pasuek! Ere zorabiatuko gara sokatirari begira, Azte emozioa ian eta maik 200 puntuta komodina, Peruk eta Lierrek 280 puntu eta komodina. Ba, gori-gori gauzak sokatirak erabakiko du, bibikotetatik zeinek egingo duen finala. Eutxi puntuei, asko dago jokoan gaur, Portaventurara bidaia bestak beste finala irabazita. Nola daude gauzek finalaian, sokatirara goaz. Ian Maili, Bai. urduri? Bai. Urduritu zaituzte, hori zan nire asmoa, Bai. Baina tamainan. Bai, gogoratu hemen asko dago lako jokoan, Erantzungo dugu? Zaiatuko gara. Venga, oso ondo. Guazen denpora. Zer dira Tom eta Jerry? Katu eta sagua edo katu eta txakurra? Katu eta zagurra. Bai. Peru eta Lier, denpora. Zer ematen zaio 3. postukoari? Kobrea edo brontzea? Kobrea. Brontzea. 8 aldeko poligonoari nola deitzen zaio? Kotogonoa edo oktogonoa? Togono. Bai. Ian Maili, denpora. Nola izena du Harry Potterrek ikasten duen magia eskolak? Hogwarts. Hogwarts. Bai. Peru Lier, denpora. Bi hauetatik zein da kolore primarioa, gorria edo horia? Gorria. Bai. Ian Maili, denpora. Nola botatzen da irrintzi bat? Ai, edo la. Ai. Bai. Bota nahi duzu bat, Maili? Ez. Bueno, iaia bota duzu, Ba, egin duzu. Hortxe daude osagaiak. Ai. Ondo, Ian, 80 segundo. Peru Lier, eutxi puntu guazen. Guazen denpora. Zein hilabetek ditu 28 egun? Denek edo bakarrik otsailak? Otsaiak. Denek? Batzuk 30, batzuk 31. Posible da belarriak mugitzea, bai edo ez? Bai. Bai. Badakizue belarria mugitzen? Ez. Hilabetek 28 egun denek. Eta batzuk 28 edo batek 28 soilik. 79 segundo, Ian Maili, gogoratu, komodina ere hor dagoela. Denpora. Nork osatzen du pareak karakolarekin? Bareak edo sugeak? Baleak. Bareak, bai. Peru Lier, denpora. Zein da munduko animaliarik azkarrena? Asteria edo gepardoa? Leopardoa. Bai. Ian Maili, denpora. Eta nola izena du Wednesdayk ikasten duen eskolak? Nowhere edo Nevermore? Nevermore. Bai. Bau. Emozioak puripurian 72 segundo. Eta markagailuan, bueno, aurre hartuta momentuz, Peru eta Lier. Eutxi puntu guazen.
Guazen mutile, denpora. Nola dio Izarreren abestiak, dantzan, musuen ondartzan, Notre Dameko plazan edo Trinitateko plazan? Trinitateko plaza. Ez, Notre Dameko plazan, nor da zuretzat, zure amaren anaiaren emaztea? Izeba edo lehengusina? Komodina. Komodina, izeba da. Oso ondo erabilita, komodina mutilak, bi akats segidan egin baino, bea baita, erabili, denbora geratu, Ian Maili zuena txanda aurre hartuta orain, eta komodina ere badukazue. Bikote denpora, zein da erreken bikotea, Fiona edo Siona? Fiona. Bai. Perulier, denpora. Hitzak eta izeak naukate soinurik ez daukat eta izki bat naiz, zein naiz? H edo A izkia? A. H? Gaur osteguna bada zertzen erenegun, astelena edo astartea? Astartea. Osondo. 29 segundo besterik ez. Eta momentu honetan, markagailua iraulita daukagu. Baina ez dago ezer erabakita. Ian Maili, komodina daukazue, erabili. Ian Maili, denpora. Zenbat bokal ditu Agirre Gomez Korta abizenak, lau edo zazpi? Lau. Zazpi. Nor gonbidatu zuen Maritxuk Iturrira? Manolo ala Bartolo? Bartolo. Bai. 19 segundo, Perulier, bizkorreta zuzen erantzun. Guazen, denpora. Nola izena du irabazi arte telesaileko nesken ekipoak, erreginak edo printzesak? Printzesak. Osondo. Ian Maili, denpora. Noren kumea da Moxala, behorra edo beia? Beia. Behorra, dozena bati, dozena laurden gehituz gero zenbat, 15 edo gehi? Hogei. 15. Nongo gazta da ezagunagoa, Idiazabal edo Iurreta? Idiazabal. Osondo. Baina! Komodinik ez baitugu, erabili, Ian eta Mailik 229 puntu, Peruk eta Lierrek 271. Ian eta Maili! Hortxe alde egin digute. Azken momentuen. Komodina egon da? Jokoan jartzeko? Etxarete konturatu? Izan behar genuen azken handian. Bueno, zer moduz, Ian Maili? Oso ondo. Miluzeko esperientzia. Oso ondo. Bueno, etxetik eta ikusten, zelan imaginatzen zenuten hau? Gero etorri hona eta berdina da, ezberdina da? Ez berdina. Ez, politagoa. Politagoa, Bai. Aurrez aurre gurekin egotea, esaterako. Eta ez dena toki eta dena. Dena, sekulako ikuskizuna daukagu hemen, eta aukera izango dugu zuen berri izateko. Ian, telebistan aktore moduan, Maili, munduko historia irakaserik onena izango da zalantzarik gabe. Apo, bikote! Eskerrik asko aportu garete, etortziarre! Hemen segituzue, aste honetako saio berezietan azkena den hontan, txapeldunak. Peru eta Lier finalean dira, beho daizuela. Sondo, astea hau miluzen. Pozi zaudete, edo? Bai. Ja, oraindik, txika kontentuago egon nahi, ordea. Bai? Badakizue, zakuaren bila abiatuko garela orain, eta proba gaindituz gero, finala irabaziko bazenute, Ondo entzun? zuena izango dela, Portaventurara joateko bidaia Baina hortarako, noski, erantzun barra dago dena, xuxen. Basarie Peru eta Lier Portaventura zaleak bai. Hola nahi duzue. Argi geratu da. Etxaret egon, ezta? Portaventuran. Basekulako saria izango litzateke, Bai. Basarie musika zaliek? Ez. Ez, Baina kantu ezagunak ezagutuko Batzuk dituzue? bai. Batzuk bai. Bai, Kantu ezagun horiek hartu ditugu guk. Finalerako. Adi danok etxien, gure gaurko 3 eremuak hauek. Bulego, untza eta zetak. Gaur abestiekin, musika taldeekin egingo dugu jolas, ondoren azalduko diren kantuak ze talderenak diren, asmatu beharko duzue. Guk kantu emon eta zuek esan, bulegorena, untzarena edo zetak taldearena den, agertuko den kantua. Bai? Hasta dina festa, lehenengo kantua dator. Kantu bat. Kantu bat? bakizu abestia? Abestia badakizu ja? Lier, zelan da, abestia? Kantu bat, zitako Guztiari kantu bat. Oso ondo. Eta bueltan da? Bueltan da? Bai. Akita bestia, baina Bueltan da. taldea ez. bueltan da.
bueltan da, barruan dugun pasio zugarra. Untze da bulego. Zalantza, venga, bulego. Lasai, lasai. Lasai, lasai hartuko dugu denpora. Antxon, zelan da? Sarritan galdetzen dio nere Ja. burua. Opa. Bai. Hemen ez zatera milen dena kalegi. Akelarretan. A ber, lasai, lasai. Zelan da, Antxon? Akelarretan ez natuko gara. Zetak, no? Zetak. Zetak. Ba, venga. Lierri esaten dio, zenak, zetak. Apangora, untza. Aldapangora. Baina zizu eta bestu. Abestu zuek? Alda, Oso ondo, aldapangora. Zuzko erroberak, urrengo kantua. hau, Antxon, abestu. Suzko erroberak bihurtzen gara. bulego. Bulegon jarri dugu, itzulera. Zetak. Nola dagoa, Peru? No, ja beste. E-O-A, E-E-O-A, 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 E-E-O-A. Oso ondo. Zondo. Bai, jarri ditugu kantuak. Bulego untza eta zetak. Eta zazpi kantuak jarri ditugu ja, 3 taldeetan. Kantu bat, bulego? Bizitako guztiari Oso ondo. dugunari. Lasai, lasai. Untzarena? Lasai, lasai. Oso ondo abestu zu, pistak emateko, eh? Sarritan Vale. galdetzen dio Neure buruari. Eta barreto. Oso ondo. Akelarretan jarri diogu zetak taldeari. Zuzena da? Eta ez natuko gara. Ei, Aldoa, indagatak izugi oso ondo, eh? Oh, Vale. Peru talier kantua, Mikael. Peru talier zer? Zemuz doa? Ondo. Aldapangora Bai, nahiko seguru, ez da? Ai. Pausorik pauso hortxe jarri dugu. Aldapangora untzaren kantua dela. Zuzena da? Haupa zuek? Pangora, oso, aldapan bera. Auzorik auzo, oso ondo. Eta pago, tura raro. Trukakia. Ez. Bueltan da zuzko erroberak. Bulegori eta itzulera zetaki. Bueltan da baita bulego. Ez suspedo eta hori. Izten gola. Zalantza? Bai. Ez da. Ez dugu aldatzen. Ez dugu aldatuko. Bai. Trukakiak enduko dugu. Eta hemen ditugu 3 kantu. Eta 3 asmatu beharko genituzke portaventurara joateko. Itzulera kantatu dugu. Zetakena da? Bai. Atestigu da. Zuen lauretzen gurea. Ta kantu hau biona. Sono. Oso ondo. Peru lier gu bakarrik hau zabesten zuek oso urduri zaretela. Gu oso ondo pasatzen ari gara. Antoaino oso ondo pasatzen gabiltz, ezta? Bai, bai. Uf, Peru talier. Urduri. Bueltan da, bueltan da. Barruan dugun, pasio zugarra. Bulego. Bueltan da. Barruan dugun, pasio zugarra. Bueltan da. Vale, Oh, zalantza. Bai. Peru talierren artean, gainera trukakiarekin zalantzan egon zarete. Aldatzeko gogoz, edo ez. Ni ez. Peru ez horren beste, lierrek zalantzak ditu, zuzko erroberak hori. Peru irribarre hori zer da? Bueno. Pentsatzen zula bulego dala. Bai. Eta bulego izango balitz, zer gertatuko litzateke?
Portaventura. Danak asmatuta, sekulako bidaia irabaziko zenuketela, Portaventurara. Bestela pena handia. Bai, Baina oso ondo pasatu dugu, bai. bai. Baina pena handia. Irabazita kamiseta, katilua, kultur produktuetan gastatzeko dirutxua. Eta zuzko erroberak. Kantua. Zuek pentsa Portaventurara joaten zaretela. Dragonkanen jaisten zaretenean gogoratuko zarete gurekin? Bai. Seguru? Seguru? Eta esango zui haupa miluze? Bai. Seguru? Bai. Ba, beharko genuke guk hori bideo bat edo. Bai. Bai. Horretarako asmatu beharko da. Ondo goten bada. Ondo goten bada. Adi danok! Galdetu egingo dugu itxaron, ando gainen gure publiko kantariari. Zuek zeuzte zui, bai etzen ezetz? Bai? Zuzko erraberak bulego? Aipa! Plazerra izan da, zora barria izan da, mila esker horregatik arren. Agur!